Bueno, jende anitz etorri da, et multzo bat, eta, bueno, osasun sistema publikoaren aldeko dago, argi eta garbi, mobilizatzen ari da, eta jarraituko dugu horrela. Guk uste dugu, kentzea, esklusibitatea, akats handia da, eta beste modu privatizazioaren aldeko neurria bat da. Gu kontra gaude, populazioa kontra dago, eta jarraituko dugu kaletan behar bada hobetzeko sistema.